Maïté Adam, Jean-Louis Foulquier, c'est Pollen, salut. Euskara jalgia di mundura. Baina Etxeparren leloa beregain hartuz, ahots urratu eta sakon baten bidez, mauletarunek euskal kantuari idekidura berri bat eman dio. Ah, j'ai laissé traîner un peu l'indicatif ce soir, parce que je sais que ça fait plaisir à plein de monde. Pollen en compagnie de Peio Serviel. Txikian intzelarik, musikanitz egiten nuen, baina bon, alere, profesional mailan hasi naiz duela lauz pa bost urte jende konkretuago batzuen aurkitzeko nahiarekin alde batetik eta bigarrenekorik lan lantuago baten lan egiteko behar dira jende bereziago batzuk eta bon, lauz pa bost urte bai. Dominchinen bizizira, berruetan? Zer ikartzen hau zu hor bizitzeak? Orain entzuten duzuna. Zeren hasten zira, bizitza horretan, jendeak lasterregi mugitzen direla. Eta momentu batez, zure bizitzan egon beharrazira, naturari so, edo jendeari so, eta pixka bat lasaitasun honekin zure baitan sartzeko, eta zure baitarik etortzen diren gauza oberenak pixka bat balora beti lasterregi biziz edo bizi eginez, bizi izanez bizitzen zira beti lasterka, lasterka, lasterka eta momentu batez erortzen zira, hiltzen zira konturatu gabe eta zure bizitza osoa pasatu zira azken finean bizi izan gabe. Bat, zure indar berri baten hartzeko, da ez dakit, zure buruarekin puntu baten egiteko, da. Mendi bat. Mendi bat da, da atarratzetik abiatuz, Madeleineko zera mendia, eta... Zeren, naiz eta herri batean edo herri aparte batean bizi izan ez, ni askotan bizi naiz barnean eta zonbat aldiz ateratzeko nahiarekin nagoenean
ateratzen naiz mendira abiatzen naiz, zelen mendirat joanez konturatzen zira ez zirela ezer, edo deus, edo guti. Bizitza hasten zirelarik, baduzu mundu bat, eta mundu hori begiratzen duzu, eta erran behar duzu. Eta hasten zira, hola, esiltasunarekin, edo hauts ez, eta esaten duzu, bizi naiz! Detxeparek probosatu zuen manamenduaren arabera, uste dut guk nola herri bat gaudela, astapenetik, eta uste dut pertsonak bezala baditugu besteen gandik etorritako gauza batzuk hartzeko, eta guk baita ere munduari beste gauza batzuk aterat kanporazteko. Orduan, euskaldunek ez ezaten gehiago munduari edo mundurat kanporatzeko, nik ez dut untsa konprenitzen. Eranen te berriz naizela zoroa, ez baitu te entzune utxaden horroa. Arraza dutela sinesten dutara, debalde banabila arketzen di. Bizi naiz aiukatu zeraien partetit ipiki badaki, bainan bizitzen naiz. Bizi naiz, bizi naiz aiukatu zeraien partetit ipiki badaki. Kantu batean badira bai hitzak, bai musika, bai gero erraiteko manerak, eta erraiteko manera horretan edo horietan zure gandik etortzen diren gauzak pasarazi behar dituzu. Hemen, iparraldean, berba eta Euskal Herrian bereziki, egiturak faltatzen zaizkigu erraiteko gure produkzio artistiko egin ondoren ez ditugu mediorik gauza horien kanporazteko. Eta hori da pixka bat gauza doakabe bat. Bizi naiz, bizi naiz aiukatu zerraien partetit ipiki badaki, bainan bizitzen naiz. Bizi naiz, bizi naiz aiukatu zerraien partetit ipiki badaki. Horrekin, bon, hasi naiz, Jaruni Fulkiren bitartez, proiektu artistiko batentzat baita ere, eranez, nahi nituela lan berezi batzuk egin, eta banakien behar ba hemen ezingo nituela egin.